morning. My name is Anna Bainchuk and I am a head of unit responsible for vocational education and training. Ana Bantxik naiz, eta Europako batzordeko enplegu eta gazte enpleguntzateko zuzendari ordea da, sentitzen du zuekin ez egotea, no? Baina eskerrik asko antolatzaileei aukera eman didazuelako mezu bat bialtzeko. Martxoaren 8an komunikazio bat hartu zuen batzordeak ikusteko zeintzuk ziren gaitasunak eta zeintzuk izan beharko luketen oinarrizko gaitasun oinarrizkoak eta STEM-aren inguruan ere bai. Funtsezkoa da izan da batzordean, lehen 100 egunean ezarri zen eta estrategikoa izango da datozen 5 urteetan, Europaren lehiakortasuna oinarrituta dago bere gaitasunetan, noski. Eta gaitasunen baterakuntza funtsezko tresna da, gainerako tresnekin batera, esate baterako lehiakortasunarekin batera eta beste hainbat tresnarekin. Urrats bada ekintzarako eta estrategia integral bat gaitasun guztiak besartzen dituena. Hezkuntza maila guztiak eta prestakuntza maila guztiak kontuan hartzen dituenak mugaz araindi. Europako talentua atxikitzeko eta beste talentu batzuk erakartzeko ere bai. Lehiakortasunaren gaitasunen baterakuntzak, gobernantza eta inbertsio barne hartzen ditu besteak beste. Eta interesa duten talde guztien helburuak hartzen ditu kontuan. 3 helburu daude alde batetik. Bermatu Europa mundu guztiak ahalmena duela gaitasun sendoak izateko, upskillinga eta reskillinga izateko bizitza osoan zehar. Enpresi laguntzea bigarrenez lehiakorrak izan daitezen eta asko zerrezagoa egiten enplegatzaileak aurki ditzaten behar dituzten gaitasunak kalitatezko enplegua izateko eta gaita ere ziurtagiri egokiak izateko Europan erabiltzeaz gainera gardenak izan daitezen eta aitortuak izan daitezen merkatu bakarrean. Beraz, badira hainbat ekimen, ekintza, osagarritu egiten direnak hainbat proposamenekin gaitasunak hobetu alizateko baita ere arlo pribatuan. Hezkuntza eta gaitasunak inbertsio handikoak dira. Eta baita ere gobernantza egitura bat ere tartean baitako ikusteko teknologiak kontuan hartzen direla ere bai. Eta gaitasunak ere bai. Lanbide heziketak noski rol funtsezkoa da du gaitasunen baterakuntzan bultzada emateko Europaren lehiakortasunari eta pertsonek kalitatezko enplegua lortzeko gaitasunak lor ditzaten. Eta beren lanbide gustagarriak izan ditzaten. Gaitasun horien eskari handia dago batez ere transizio digital eta berdean. Eta baita ere sartzen dijoan biztanlerien artean. Ez ditut aipatuko politika eta ekintza desberdina, baina gustatu litzaidake 3 gailentzea. Alde batetik lanbide heziketarako estrategia oinarrituta implementazioan eta gomendioan 2020an. Estrategia aurkeztu egingo da datorren urtean eta oinarritu egingo da ikusteko ondola bultzatuko dugun lehiakortasun Europarra kontutan hartuz ze gabeziak dauden gaitasunetan. Eta haien ekarpena indartuz berrikuntzan eta lanbide heziketaren kalitatea hobetuz noski eta nazioartean duen rola ere bai. Estrategiak ere landu egingo du honako hau. Generoak eta estereotipoak ikasketak aukeratzeko orduan segurtatuz lanbide heziketa goi mailakoa bezain baliotsua dela. Bigarrenez, azpimarratu nahi nuke lanbide heziketako diplomaren garrantzia. Nahi dugu mugimendu gehiago egotea langileen eta ikasleen artean kontutan hartuz diplomaren potentzialtasuna lanbide heziketan. Eta hainbat ikasketa maila hartzen dituena, Erasmuseko pluseko piloto bat ere badu, eta horrela testatu ahal izango dugu diploma hau, edo lanbide heziketako diploma hau 2025-2026an. 3. helburua da lanbide heziketako ikastetxeek rol funtsezkoa dute eta nahi dugu lankidetza transnazional handiagoa izan, eta gainera partenariatu publiko-pribatuen bitartez lanbide heziketa bultzatu nahi dugu. Lanean jarraituko dugu 2026-tik 2029ra ebaluazio batean oinarrituz, eta gainera handitu nahi dugu mikrokredituak lanbide heziketaren barruan.
Inbertsioak nahi ditugu, koordinazioa eta implementazio hobea hainbat mailatan helburua da. Autoritate agintari nazionalak eta tokikoak hezkuntza eman behar dutela eta baita ere ikerketa zentroak sortu behar dituztela. Eta bestelakoak ere, beste eragile batzuk elkartu daitezen beren esperientzia partekatzeko eta horrela soluzio bateratuak aurkitzeko. Gaurko bilera aukera paregabea da hori lortzeko. Asko dago ikasteko Lanbide Heziketako esperientzia inspiragarrietatik. Euskal Herrian baita ere interesgarria da entzutea, gainerako herrialdetan zer egiten duten. Espero dut egun paregabea izango duzuela, oso emankorra eta ondorio egoketara iritsiko zeretela.